www.radiogorgia.info. Aurtengoa, kanpaina berezia izan da. Berezia, denok dakigunez, pandemiaren eraginez, elkar harremantzeko aukera mugatutak izan ditugulako. Baina, aurtengo kanpaina berezia izan da, batez ere, sasi guztien gainetik elkartasuna nagusitu delako. Inoizko baldintza gogorrenetan, inoiz baino ekarpen handiagoa bildu dugu euskalgintzarako. 300.000 euro. Eskatu diren 16.000-tik gorako saskien balioaren 125%a izan da ekarpenaren atal nagusia. Eta aurten ere, Nafarroa hegoaldean eta erdialdean euskarari auspoa ematera bideratuko da. Zonaldeak behar handiak ditu euskalgintzak lehendik ere. Eta diru honek balioko du AEKak dituen euskaltegien, bertako ikastolen eta hezkuntza publikoko D ereduko taldeen aldeko dinamikak lana indartzeko. Baita Nafarroa erdialdean eta hegoaldean euskara plazara ekarri nahi duen egitasmo berriari ere, agerraldiari. Baina aurten pandemiak euskara eta euskalgintza hain estu hartu dituen honetan, korrika atzeratu dela eta herri urrats zein sortzenen jaia bertan bera geratu direla, Saskiko 5 euroko ekarpen osagarria egin dugu. Zuzenean AEKari, sortzeni eta Seaskari bideratzeko.